orokorrean egun osoko egitaraguaren zea, hoxe da, ez? Jendeak ez dezala ahaztu, alternatiben oihartzuna hor dagoela, urte guztian zehar gaudela jende talde bat, pixka bat buru jabetzan inguruan lanean, eta hortara ere animatu nahi ditugula herritarrak, bai? Hori orokorrean egunean zehar, ez? Eta bestalde, herritarrez ari garela, goizeko ekitaldian Oiartzun buru jabek 3 erpin ditu, bat da udalaren hanka edo, bestia da eragile sozioekonomikoak, herriko eragile sozioekonomikoak, eta hirugarrena herritarrak beraiek, ez? Uste dugulako, garbi ikusten dugulako, herritarren parte hartze hori gabe Oiartzun buru jabek ez daukala zentzu askorik. Azken batean denentzako egitea da, ez? Leloak esaten duen bezala, bakotxak urraturik beria denon artean guria, ez? Eta orduan sortu nahi duguna da herritar sare bat, bai, Oiartzun buru jabe lagunduko duen herritar sare bat. Lagunduko duena alde batetikan, aipatutako arlo ezberdinetako mahaietan lantzen diren proiektu horiek aurrera eramateko edo ideia berriak edo kezkak plazaratzeko, ez? Eta behar bada aurrerantzean landu ahalko diren proiektuak ezagutzera emateko. Eta era berean, saretzen lan hori egiteko, ez? Oiartzuar guztiek jakin dezaten Oiartzun buru jabe martxan dagoela, eta zertan den Oiartzun buru jabe, ez? Ideia pixka bat arraro xamarra edo ez da oso ezaguna, ez da ondo ulertzen batzutan, baina erakutsi nahi duguna da azkenean herritarren laguntzez egunerokoan buru jabe izan algarela, bai? Eta hortarako ze pausu ematen ditugun.